Bueno, hasiera batean, hemen ibiltze ginenak auzoan, lagun batzuk hitz egin genuen, saiatu ginen elkarte hor Plaza Berrin egintzan elkarte batean sartzen, kanpon gelditu ginen, eta bueno, pentsatu genuen hemen saiatzea, hori, proiektu hori aurrera eramaten. Orduan hasi ginen informatzen pixka bat ze lokal zeuden, pixka bat negoziaketan, eta ere konturatu ginen, aurretik egontzala lokal hontan bertan beste proiektu bat, ez zena gauzatu, eta orduan hori pentsatu genuen informazioa biltzea ere proiektu horrena. Orduan hasi ginen, negoziatu genuen pixkat lokalak eta bar, eta ja lokala hitzartu genuenean, hasi ginen pixka proiektuaren kontuarekin. Behin proiektua zen presakin egin eta finkatu, urrengo pausoa hasi ginen, pixkat jendeari aurkezten bat egin genuen ekainean kulturetxean, Tolosako kulturetxean, eta hortikan aurrea jarraitu dugu informazioa biltzen, orain hortan gea, jendea biltzen. Dakagu ja elkarte bezala erregistratuta, eta urrengo pausoa gelitzen zaiguna da jendea biltzea, proiektu aurrera eraman ahal izateko. Hasierako proiektuan elkartea aurreikusita dago 80 pertsonentzako izan daitekela, baina aurrera eraman ahal izateko pentsatu dugu 50 edo nahikoa izan ditezkela. Orain gaude 30 pertsona ingurun, eta nahi dugu aurrera eraman proiektua, eta orduan baloratzen ari gara, egian elkartea txikiagoa egin, jende gutxiagoentzako, eta hortan ari gara zenbakiak ateratzen. Oraingoz denak perfila nahiko gaztea, familiarra, eta gehiengoa badaude neskak, mutilak, bitatik daude, eta oraingoz perfila euskalduna da ere bai, hori ere aipatu dezakegu. Eta denei irikita dagoen elkarte bada, neska mutilak edo norri. Informazioa biltzeko badakagu blog bat, dela mendiarte.blogspot.com, eta hor daka informazio guztia, eta gero nahi baldin badu izena eman edo bestelako informazioa bildu, mendiarte elkartea abildua gmail.com-era idatzi dezake.